tardes a todos y a todas. El hogar jubilado Villalpaz agradece al Ayuntamiento y a todo el pueblo de la Plaza Oria el reconocimiento a las personas que han trabajado durante tantos años para que nuestros mayores tengan un lugar de reunión y entretenimiento. Gracias y felices fiestas. Gloria a la Plaza Oria, gloria a San Pedro Fallá. Eta lasarte horia herria hainbeste lan egin dutenekin. Gure zaharrak behar duten direla. Eta divertimentu toki bat edukitzeko izan duten eskerora. Mila esker eta jai zoriontsuak izan dezazuten. Gora lasarte horia! Gora San Pedro Fallá! Bueno, hasta Leo, Lasarte Oria. Ostar Gainzat, Orea hori bada, San Pedro Jaietan, errekonozimendu hau jasotzea, eta Orea bidezkatu egiten da, bila bat ezerako elkarte batekin konpartitzen danean. Zartaro aktiboaren eredu diala esatea eredua, baina aktibak eba hori diala, Zartaro pilatu ba, bi batzuek. 2000 goletik gora. Zazpimila bosteu jazkiratze. Nareun eta zazpi zer. Emeretzi zifra botaka. Emeretzi mila. Berroeta magoz kontor. 20.000 kilometro korrika. Beste horren beste bizikletan. Nareun Lasarte Oriatan herri krozean parte hartze. Astero, zazpiden pertsona kilola egite. Hori zera ultimora bera, Otzarren urteko laurupena. Kilola guru, bideak iten disfrutatzen dugu, baina batez ere, bide lagunekin gozatzen dugu. Herriarekin eta herriarentzat, horiek dira gure oinarriak. Orain, eta orain dela, 22 urte, zurua jaiotanean. Eta etorkizunean ere horiek izango dira gure oinarriak. Hortarako 3 eskaera. Batetik herriaren babesa. Bigarrengoa instituzioen inplikazioa. Eta hirugarrengoa belaunaldi berrien txutea guri hilea uritzen hasi eta. Nire azken ziroretik, Lasarte Oria biziagoa, anitzagoa, parekiagoa eta euskaldunagoa bihurtzeko gure ongarralea jartzen laguntza ematen diguten guztien. Gora Osala! Gora Lasarte Oria! Gora Zorri Fallá! Gora San Pedro Fallá! Eta gora